Orain ikusiko ditugu site bat sortzeko dauden 3 bideak. Bata Drivetik hasita, bigarrena Sites aplikazioan txantilloi batean oinarrituta, eta hirugarrena aurre sortutako site baten kopia bat eginez. Bideoaren deskribapenetik joan daiteke bideo honen atal ezberdinetara. Drivetik joango gara berriara, gehiago, websites. Eta hemen izango dugu site berria. Izen bat jarri beharko zaio, gero Drivetik identifikatu ahal izateko, eta hau izango da, hemen datorrena, horriaren izena, webguneak bere lehen horrian izango duen izenburua hain zuzen. Hasieran horri bakarra du, eta elementuak txertatu eta horriak txertatu ahal izango ditugu. Bigarrena, eta kasu honetan Drivetik hasiko gera ere, joango gera Googleen aplikazioetara, eta bertan aukeratuko dugu Sites. Hemen, badago kontu bat aipatu beharra. Orain, euskarazko hizkuntzarekin ari naiz. Eta, baldin banoa gaztelaniazkora, hemen ikusiko dugu, hemen goian agertzen dela galeria de plantillas. Hori, oraingoz, suposatzen dut akats bat izango dela, edo ez dituztela plantillak itzuli. Hori oraingoz euskaraz ez dago. Beraz, plantilla batetik hasi nahi baldin badugu, edo ikusi nahi baldin baditugu eskuragarri dauden plantillak, gaztelaniazko hizkuntzara pasa beharko dugu. Hemen, eginez, ikusiko ditugu zeintzu dauden, gela baterako, klub bat, personala, kurrikuluma, batetxe baterako, evento, proiektu baterako, lantalde baterako. Horietako edozeinetan, klik eginez, beste aplikazioekin gertatzen den bezala, egingo du plantillaren kopia eta hori editatu ahal izango dugu. Hemen jarriko diogu izena, berriro esaten dut, Driven hartuko den izena, eta hemen jarri beharko dugu webgunearen izenburua. Itzuliko gera euskarazko leihora, eta goazen hirugarrena ikustera. Site bat ireki dut, eta orain hona joanez, hemen goian, bikoiztu ahal izango dut webgunea. Klik egin, fitxategiaren izena hemen agertzen da kopia dela, beraz aldatu dezaket karpeta, gordeko den karpeta, eta partekatu dezaket editore berberekin, edo ez. Hau markatzen ez badut, hasieran nire begietarako soilik izango da. Eta hemendik bikoiztu egingo genuke. Hemen behian irakur dezakegu hasi da kopia egiteko prozesua. Jo posta elektronikora informazio eguneratua duzun ikusteko. Postako zaio denbora pixka bat, beraz jarrai dezakegu beste gauza bat egite, eta jasotzen dugunean komunikazioa hasi ahal izango gara lanean site berriarekin. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola aldatu site baten konfigurazioa.